Alba Urain naiz. Ama, irakasle eta kokain taldeko abeslaria. Euskerak neri bizitza ematen dit. Familia, lagun eta maite ditudan guztiekin komunikatzeko aukera. Jon Errasti naiz, Ibar futbol taldeko jokalaria. Eta euskara da, nire hizkuntza maitatuena. Aitor Gorosabel naiz, Aitxa naiz, eta Zutagar taldeko musikari eta abeslaria. Euskeriak niri bizitza eta batez be mundua ikusteko beste era bat emoten dozta. Zaitasuna, emozinua, aukeria, etorkizun itxaropena, euskararekin konpromesua, gozamena,